Xabi guztiei, gaur egin eguna dalako, eta Jesus Naparrokoari. Eta urtean bezala hemen gaude ospatuko eta ondo pasatzeko prest. Zer gire ondo pasatzeko prest? Hemen beste gaitzera euskara, baina eta gukera egiten euskara? Noski baiet, begira. Euskara erabiltzen dut lanean, bal egiteko, hasenetzeko, adiskidetzeko, akordioetara iristeko, lagunekin eta familiarekin komunikatzeko, ikertzeko eta ikasteko, ez nahetalo, amets egiteko, nire lagunekin jolasteko, pozteko, maitatzeko, ezageratzeko, ongi pasatzeko. Horregatik zaindu, maitatu eta erabili behar dugu Europako hizkuntza zaharrena dugun gure euskara. Gora euskara! Sarera baiatuko dugu. Sari banaketarekin hasiko nire eskerak emanen dizkietu denen parte hartzeagatik. Esan behar dugu oso dibertigarria izan dela eskolan zehar asmakizunak bilatzen ibiltzea. Eta mila esker denoi ekintza honetan parte hartzeagatik. Ea zein gerarentzat den oparia ikusiko dugu. Saria 6 berela. Lehenengoa, Julen eta Unas Bailero. Barbero.
Ni horiek. Zure irakasle batzuan txinguriana, bestea lastuana eta bestea irapana, txinua berazkera txingurina gero gantzentikoa lastuana eta buskarre zuan. Irapana esate joan delakoa zen duen. Joan izan dut eta esate joan gaixi denbora guzti. Irapaz jarri diotela lastoak zitia txinara esate joan zen esate joan zen Ningún denbora guztien gaixira lastoa guztien eta gero gutea bizkara joana. Chupatzen hasi zen. Hartu zen bere jostaizko gitarra, hauzitza jozen, eta gero puntatera zeion zuaitzaita. Jaten gitarra nun, eta gero botatzen beste zuaitzatik, eta gero kotxeai gritara urte joten dateio kotxekoak. Horazen horiko gaitela! Txerri horrekin, eta esan zion besteak. Abestateria hantza da, eta esan zion besteak. Nire entzukin atzaiten hantzakin baizik.
jo medikuai. Mediku, nire puzkarrak ez dut usain, esate jo medikuai. Bota puzkarra. Puzkarra botatu, esate jo medikuak. Operatu ingo izut, esatu, nondik ipurditik, ez nudetik. Tipo bati. Aizu, kotxe hori berria alda? Bai, alfa bada. Romeo, pixa egiten badiozu, belarrondoko bat emango dizut. Eta polizia batek gelditzen zuen, eta poliziak esan zion. Neska bat zijoan kaletikan paseatzen, eta polizia gelditzen zuen, eta esan zuen poliziak. Geldi, paperak? Gure izea. Jutea taberna. Eman gara garba, bestela... Eman zagardoa, bestela... Behari balaute nik ebalingot. Eman gara garba, bestela... Bestela ze? Bestela kantlimoia.
eskatu du. Beraz, ondo pasa eta denok abestera.